Espainiako Gerra Zibilean errepublikanoen eremuan izandako errepresioa, Espainiako Gerra Zibilean zehar errepublikanoen lurraldean egindako indarkeria asko ekintzen segida izan zen. Egoera hau sufritu izan zuten pertsonen artean, Leopoldo Castro Sandoval egon zen. Leopoldoren biziaren zehar zigortua izatearen kezkarekin bizi izan zen. Are gehiago, bere egunak naiz eta familian izan, lanean eta autoritatearekin gudukatzen pasatzen zituen. Baina, nor zen Leopoldo? Gaixo zen Morales de Toro, da herri bat, Toro nagun, provincia de Zamora, eta bertan gaixo zen, eta gerokun, handik etorri zen haitxaz, beran aitakin eta amakin, Aretxabaleta bizitzea. Gerokun beste zazpio sortzean aize ben, familixia, zarrena, eta, hori. Leopoldo Castro Sandoval, UGT Ezkerretako taldeko partaide milizianoa zen, eta errepublikaren alde zegoen. Talde horren parte izateagatik, atxilotu nahi zuten, beraz, froga faltsuak sortu zituzten kartzelatu ahal izateko. Leopoldo ez zen leku bakar batean atxiloturik egon, guztiz aurkakoa, kartzela oso askotan egon zen. Hasiera batean, hilketak jarri zioten zigor gisa, baina judizioaren ondoren, 12 urteko zigorra sarri zioten. Baina kartzelan 5 urte ondoren libratu egin zuten jarrera honagatik. Markinan kartzelatu zutenean, Dominga, Leopoldoren emaztea, euskaldun bat kartzelatuta dagoela konturatu zen, txutxumutsuen bidez. Naiz eta ordurako biak ez ziren ezagutzen, Domingak txorizo asko orgitartekoak eramaten zizkidon. Izan ere, kartzelan egon zen bitartean ez zuten oso ongi tratatu, gozea eta ahots asko pasatu zuenetan. Nire ama zen Bertxuku, berri bat ondarun alboku, eta usan Markine, Markinen kartzelako kartzelino Landri, eran laguna handixe Berritxuarra, eta hor esatu ban nire aita. Ordu denporan etxean nire aita. Biharrin, zelan esan dut lehen, fabrika baten Esperantei konpainia, eta gero etxe ban lota guzti, kartzela. Kartzela dikutzen biharrean, eta biharratik kartzela. Hori bizimudu eukiban urte bat da erdi, eta gero epini ben ja libre modure, eta pasazan bizitzea familieko baten, etxe baten Markinan, eta zizan relazionaten nire amaz. Handik aurre, hasta egiten urte engo ben novio zen esan modure, eta izen eskoldu, eta zinen bizitzea baserrire Berritxure. Leopoldoz gain, Tomas Castro, Leopoldoren aita, Gerra Zibilean atxilotu zuten Marcelino Oreja Pade bilketan parte hartu zuelako. Horren harira, berak eta preso zeuden beste batzuek eskutitz bat idatzi zuten libre huts zitzaten. 1994ko abenduaren 10ean libre utzi zuten beste 6 pertsonekin batera. Baina azken epaia eman aurretik, fiskaltzak auzia berrikusi eta eskaerak aldatu zituen. Ondorioz, auzipetutako 54 lagunetatik 16 utzi zituzten libre. Zorionez, bera 16 horien artean zegoen eta libre utzi zioten. Nola bizi izan zenuten zure ingurukoak eta zure aitaren egoera? Peni da, baina guk ez ginen entera ise, ze ordu nire ama eta nire aite horren gora beran zuen itxen berbeipez. Gauza batzuk beran anaixekin hasi nintzen enteraten neu, baina geixen enteranaz hone gauza guztiekin, ontxe urta bat ero bi egin nebelan. Gerokun, galdera batzuk enjot, parentik batzuk jakinak gana gauza batzuk jakiben, baina, azken baten tabu bat izan da. Eta pentsatzen dut familia pila bat Euskadin da Espainian egon dizela nire modure. Entera idiz, gero urte pasata gero eta batzuk ise bezondik. Leopoldo, eta nolakoa zen zure aita? Nire aita zen gizon bat, pentsatzen dut zanala on momentu, orduan esaten republikan esaten zen, baina ezkerti izango zen, eta gero nik
ikusten eban oso deportin mantxatu ditxeban, horregatzen nik eta nire anaizi hasi ginen jolazten pelotan, eta hortik gure bizimodu hortik gata dugu. Osea, gu pelota guinak jokatzea Ameriketa, eta irutzen ginen geixa kanpun, barkina baino. Pentsatzen dut, nire aita, deportiz hartu bale gure burun, ez eukitzeko beste politika gora bera sartzeko, gure gazte denporan, orduan egoten zen eta bizkate somatzen, egoten zen borroka egetxe. Eta ni pentsatzen dut, hori ikuspide eukiban nire aita, guekin, beste bizimodu bat eukitzeko. Zebera asko pasaban, eta esango ez du nahi nire zemik, gure urtik oso txarrak zelan pasadote erra denporan, da, zan gizon bat jatorra. Eta nire amabe oso bihar ginen, eta, familia bat, nacionalista bat izango ginen, eta nintzako nire aita, eskertu. Zebera sufri izan pila bat. Pasazen 6 urte kartzelan, eta nintzako hori nezaki hartzen dut behar betxik. Zaten dut, nikarek usiko ban honek deportiaz beste bizimodu atako banela, eta hola nintzen da. Errepresioak eragindako ondorioen artean, depresioa eta arazo fisiko azalezinak daude, hala nola bizkarreko edo buruko mina. Depresioa duten pertsona askorentzat, sintomak nahiko larriak izaten dira, eguneroko jardueretan ageriko arazoak sortzeko, hala nola lanean, eskolan, gizarte jardueretan edo beste pertsona batzuekiko harremanetan. Leopoldori errepresioak asko afektatu zion bere bizimoduan. Ezin zuen bere ideiak ongi espresatu eta kartzelan zegoela bere egoera oso eskasa izan zen. Bertan, ez zioten janari egokirik ematen, ondorioz, giltzurrunetako gaixotasun bat hartu zuen, eta kanpora irten zenean gaixotasun horrek hil zuen. Gainera, poliziaren gana joaten zen ertzainek zeldatatuta zutelako. Berak beldurra zuen ea berriro bueltatu behar izango bazen kartzelara.